aurretik beti gauzatxuek eta moda kontu iburuz. Moda kontua? Berbetan egon gara, eta duen... Ze jakin nahi duzu jazki? Ez dinot, zer zera, oso... English, Charles. Inglaterrako Charles. Esaten egon gara. Zer zera, moda... Holan jarraitzailea usart, ena iniolako bat. Ez, ados? Gero eta normala erosu hau. Vale. Gero beste batzu baitu gura maia eta. Horra gara, hau sartzen dienak eta. Abanguardia. Orduan da, bieretako pertsona eta hauz. Bai. Moda jarraitzailean ez, arrotzi gorringotik hasten da binak eta zuringotik. Orduen... Ja, dikotomiak, ez da? Bai, miluzen aurkezpen honak itzen da binak eta ez. Datazela da gure Ez da Libe irati, eretu egin derrane. Eski, zuk egin zen duzu artista honien aipuak eta... Bakarrizkera prestatzen hasiko nahiar birziklatzeko. Ikusiko nukenik hori, gustora, Libete irati, ze moduz? Ondo. Ondo. 5. saioa, 300 euro. Modako bikotea, esan dugu. Miluzen ezinbestekoetako bat. Eski ba. Ezinbesteko bikoteetako bat, Libeia, zer? Egunek pasatu ala hobeto du edo, zer? Bai. Ongatxa moduen. Erosuo, gero eta... Baina pixka txukuntzen dugun? Etxea, ondo, eroso zaudete. Hori, agarratzua hori. Bueno, etxean, batera bizitakoak, Libete irati... Txukun zegoen etxe hura? Bueno, nortzen txukunagoa bietatik. Irati, bai. Ai, ze ondo ingo hori, jokue, nortzen txukunagoa, irati. Nork egiten zuen. Armelak, sartu, abro, mesedez. Bueno, esan dugu, pisukide izan dakuek, orain ja ikasketak eramaituta eta lanak bilatzen eta apurtxuete Libete irati, baina dirutxua behar dugu, bestako beste, pisukide izan dakuek. Bueno, zehazotera gonbidatzeko eta sasoionak gogoratzeko. Ia gaur, suerti dauen, Libe irati, eta ja batez alkarrekin asko gozatzen dugun. Bazuek. Animo bikote. Osabe joa gurean, Nekotaritz, Gabon, zer moduz? Ondo, bueno, pixkat azarrean jin, bai. Zuen artean? Bai, ez, zeuaz batez be. Bai. Oso ondo, a ber? Bai, gaur da laugarren... Barkatu, Gabon zer moduz, zeuaz azerre. Ez, ondo, baina pixkat, bai. Zer da, ba? Bueno, laugarren egune dalako, ja, hemen. Lehenengo egunetik bota zendun erronka modoko bat, ipini zendun, gorri eta urdin, pelotari zera. Egin apustu. Laugarren egune da, holan etorte garine, gaur zego peolan etorri zaria, baina... Eta ipamenik ez du egin orai arte? Ez. Gorri ala urdin, txalo, Ete de kantxa eta miluze. Lau izan dira. Politaritzateke, egunero honekin jarraitzea. Bai. Bueno... Kamiseta batzuk erosi beharko horretarako. Bai? Kamiseta gorrizek ez dauz erron beste Agortu jatez. Agortu dira gorriak? Agortu, sí. Aritz, urdina nola daude? Bat falta. Bat falta, Jo, politaritzateke, demagun, 20 saio egin dituzte Osabelobek, 20 saioetan gorri eta urdin. Urdin errezagoera, edo ja alderantziz bat gorri da besti urdin. Bueno, oin arte holan nahiko txukun junjako. Hori Egia esan, bai, igual izango da zuen arrakastaren, ez gako nagusia eta bakarra, baina gakoetako bat. Nagusia. Nagusia esango zen nuke, nahiko. Bueno, bai, esan da horrek siniz bentsuek eta... Bai. Nik gaur sinetxi dut esaterako, ahate bat hemen ekarrita, izango naizela aurkezle gobea, edo ez dakit. Bueno, bai, izan leik, Bueno, gaizki ezkarari. Nik beti dakot, untxi... Zer? Hanka? Untxi hanka bat. Non? Hola, ez. Zentrada egitean. Bikote, gaur, laugarren saioa. Untxia faldu dut. Ia da. Zupe bai? Sabelean dara bagu. Zortegaren untxia. Lau saio, 500 euro, eta batez ere, ete de kantxari keinuak egin. Sei horretan, bikote. Unkitu nauzu horre, beste txalo eroan, bezez, gorri ala urdin. Unkitu zara. Bai, benetan. Ni unkitzen naiz horrelako gauzekin. Bai. Komediaren alde egiten duenean jendeak unkitzen naiz. Bai, animo, Eiderretan ez moduz? Ondo. Bueno, etorri berri eta zierak urduritasunak. Eiderren, nondik? Anda zirenatik. Hanezu? Barakaldotik. Ez ez egun etorri laranja eta arroxa gantzita. Erronka Zaila, horrekan zaila. Lagunek noiztik zuek? Duela 2 urte edo. Bueno, Parranda. fresko dago, harremana. Ondo? Eider, beste ikasten edo ja ikasita? Euskal irakasle lanetan orain. Bai, bakarrik lanean. Aikan zauz? Bai. Irakasle? Eta purtsuet dirutxue bilduta... Hau, politxe bai. Gurasuei
kotxi ordaintzeko utzitako bueltan emon. Alba da. Ondo gongo legoke. Ja, baina ez du ezer ziurtatuko, ez bada. Guraso egin dute. Ez, bueno. Kataluniako ez da hori da. Hane, ze intentziorekin, gatoz? Ba, ez dakit, momentuz ez dut pentsatu, baina, bueno, edozein diru eskertuko nuke. Ja, zertarako, badaukazu zerbait horrela lehentasunik, ane? Ez. Euskara teknikari zeude, Bai, Ane? bai. Non zauz? Urduli zen. Urduli zen. Bai. Ondo? Nok ekarri du nor? Edo zelan izan da kontue? Ane? Bueno, biok batera berez. Bai. Biok batera baina zuk bultzatak. Bai. Ondo, ba, ia gozatzen dugun danok, neskak, ongitorri? Ondo, hemen ez dago kontrasterik, Da, Miluzeko zakuan, eta esan da gero, kopurua esan da gero ere jendeak irrikaz jarraituko du. Ze gaur, Miluzen, jokoan ditugu, 30.000, 350 euro! Oso no, bo, eta... Zentzun donik publiko nadakule? Ona. Ona, Bai. Usurbilgo jendea gaur, opa, gaztiak. Apa, Zerek, azkotzeatik. Usurbil, agina gore bat ere bai. Ez, Bai. Ez. Bueno, ondo zaudete? Bale. Ikastaroa egin da? Agarra jotearen eta saiatu gara, ikusiko Bueno, dugu. ikusiko gero. Pixkanaka, eiderrane, lehenbiziko urratxa, zuek aukeratu, ze probatan aritu nahi duzue, potokumeak ikusi makusi, trigoren berbak. Zuentzat? Potakume. Potokumeak. Poto, aukeran. Bai. Potokumeak zuentzat, libe eta iratiri berriz ze jarri. Triboaren berbak. Vale? Potakumeak parrandan, Eta eneko eta arizentzat ikusi makusi. Oso ondo. Trigoren berbekin hasita, prestikote, azken aldian, espezialitatea, ja triboren berbena. Lokuzio berri batzuk ikasi eta beti da ondo, ezta? Beti dator ondo. Lokuzio batzuk beti dator. Beti dator ondo. Hau etxe berbak, bikote. Eta denbora libe, aserretu. Arnasa berotu. Aserretu irati. Bekozko jarri. Bai. Beldurtu. Odolak urbi urtu. Bikain. Postu. Postu. Behatza guzti. Aserretu. Bekozko jarri. Beldurtu. Odolak urbi urtu. Postu. Gogoa bete. Tristatu. Zer? Tristatu. Hautsak batu. Aserretu. Bekozko jarri. Beldurtu. Bai. Beldurtu. Odolak urbi urtu. Bai. Postu. Gogoak bete. Tristatu. Begi arte erori. Bai. Nekatu. Atxantu. Nekatu. Astoaren egin. Aserretu. Bekozko jarri. Beldurtu. Odolak urbi urtu. Postu. Gogoa bete. Tristatu. Begitartea erori. Nekatu. Atxantu. Arnasa berotu. Hori da. Libe eta irati, 40 puntu, zuen markagailura. Eneko aritz, barazkiak eta gustora? Zertzuk? Jaten zuie barazkiak? Jan bai. Jateko Bai. Ikusi ez. Ikusi ez, Azenarioa oso hortarako? Bai. Ba, bita, zenariorik ez dakot. Eneko aritz, batetik zertzira. Piperra, tipula, azalorea, artoa, letxuga, baratxuria, brokolia, patata. Tipula, eneko. Bi, Patata, sortzi, piperra, bat, letxuga, zazpi, brokolia, Zazpi. baratxuria, 6. azalorea, 3. artoa, 4. tipula, 2. patata, 8. piperra, Bat. letxuga. 5. Aupa! Aritzena da, Beste da, proba ontarako kamiseta galdatzea, Aritz gorri, Ondo, puntu dikote. Oso ondo. Oso ondo. Eider, dane, betxotan eta? Aekan aritzen gara, Eider, ikaslekin? Batzutan. Bueno, igual idatzitakoak, Bai. sortzen baino ez da. Guk sortzaile txirritatxo, izaten dugu. Parrandatik bueltako pasadizoak eta... Parrandiztia? Bai. Bueno, bertsolariak beti izan du, ez da fama hori. Bai, txirritatxoa da. Bai, eskola zarrekoak. Bai, eskola zarreko bai.
Hemen txeitzak eta oinak, bikote? Bazkarit ikasten dana. Bai. Eta guazen. Parrandatik gaur etxera, Bueltan. zesikuta ze, Egarri. baso bete ur daukat, Aurrean. hor oso Eskuragarri. trago zedan ta aize, Eroso. ez da harria daukat, Larri. aizu urrena zure, Lentillak. baso barruan ez. Jarri. Ondo? Oaldo nukena, alde izan dagoa, Bai, ez abez nau. Beregia. Eiderrane, okatzen da ondo, ja kantatu eta borobilduko Hori. genuke. Txapela lortzeko Ia hori. guztiz borobildu dugun, baten faltan oso ondo. Ondo. Zazpi, irurogeita mar. Irurogeita mar, ondo. Zara garri, ni behirati, ze oraindik ere eskuakot. Zertarako oso ona, badakizu zer den? Imintzio batzuk egitea, noski. Hartu lekua, mesedez, eneko eta aritz bestaldean. Beira, ja bizkor joaten dira, Bai, Ondo ikasita. ta. Bai. Lehenbiziko erronda, denbora. Txapela? Unikornixue. Oso ondo. Begiak itxita. Txinu, Ametxetan, itxu, Ez. ilunpetan, Gau, Bai, beldurtuta, kontzeptua da, Gauein bildurtute. Ez. eneko esan duzu, Etxin bildurtute. ilunpetan esan duzu kontzeptua. ilunpetan galduta. Ez. Ez. Hitz batean. Ilunpetuta. Ilun? Ilunduta. Gaututa. Ez. Zer da kontzeptua? Iluna. Itxu. Bai, iluna. Iluntasuna. Iluna. Venga, ba. Eskeita. Surfa, eskeita, igeriketa, Bat da, surfista, surfista, bestea, igerilaria. eta? Eta borrokan edo, bai, lehian Diskutitzen. Zara daude, Diskutitzen. kontzeptua da daude. azarratuta. Hori bai, azerre bai. Kopetean ere iluntasuna eneko hori, ez kontzeptua behar dugu, iluntasuna. Jode. Ilunpea. Bai. Ondo. Baina, lehiakideak ona direnean, Ibarra bizkat ez dutu. En verdad. Irurogeita puntu oso onak zuek. Ondo? Zauta idori, Iminatu behar nazu maizago. Ez que Charles disfraza eta gaiztozu ez gero, eta Hori ba, ez. Ezin da. Ni zintzo orain, Vale. Eneko ari zartu leko mesedez, eiderretan ebestaldean. Bikote, bota lasai, proposamenak, ados? Denbora. Malabariak. Bai, zirkoa. Zer da, bera? Malabarista. Bai. Hori, kontzeptu hori zen eneko. Hotza. Hotza. Bai. Negua. Dardara. Euskabilba. Ba, Aritz, saiatu. Zer? Snow. Ez. Eski. Ez. Opa, Aritz, adierazi zerbait. Hori badakigu, hotza, Hotza. bai. Beste zerbait. Elur panpiña. Ez. Txo. Ai, no se da kirol hori. Zer da hori? Ez da berraza. Hirugarrena? Egin ba? Jaten Umea. eman. Umeari jaten eman. No, eta bestea da? Aita. Ba, Bai. Umeari jaten eman. bai. Venga, Oso ondo, bajata. bai. Hori sartu da. Ez da denborarik, glasiaka. Hartu lekue. Barku, Ba, ez dakit, ba. Aurrena itxasoa egin, egoal itxasoan. Aritzek argi utzi duena, glaziarrean, oso egiten duela. Parkatu, Aritzek argi utzi du ikusi makusin superona dela. Ah, hori ere Bi egia. ez batuta berro baina puntu. Nire Aritzak ez hartu inor. Hori. Ondo. Eibarran, zuek klasean imintzio batzuk eta seguru, Eibarko ditugu. A ber, isilik mesedez. Bai, tarteka, hartu legoa mesedez. Libeta irati bestaldean. Ja, bat zertakarren, hirugarren erronda. Ja? Ni zintzo, Beti. Ba, baina jertxe honekin ez dakit, Nahi tabe. Denbora. Etxea. Txabola. Irakurri. Liburutegia. Ez. Eskola. Eskola. Gela. Ez. Irakaslea. Ez. Eskola. Eraikina. Euskaltegia. Ez. Eskola. Elisa. Aldatu. Tegia. Idatzi. Bigarrena.
Lo. Gaua. Berandu, Iratzagaioa, ordu ordu batak. batak. Ordu bat. Amabiak. Ez. Afaria. Matxak, ez. Ez? Afaria. Ondo ari da, Matxak? Zegin du. Ez. Zegin du. Afaria. Afaria, egosaria. Hirugarna. Joder. Aserre, triste. Bi lagun, bi pertsona. Selfie, Instagramek. Modeloa eta... Influencerra. Bat da. Eta? Bat da. Publikoa. Ez. Modeloa. Aduleko bezaren. Eskolan egon gara zehaztu niek ez nagusiak edo Unibertsitatera. Siesta. Hor lo egin, bazkaluta gero edo. Eta azkena famatu eta bizkartzaina. Momentu atean aitzen argin hor da nor. Nik nahi nuen famatu nik ere bai. Gertatzen dira horrelakoak. Bali bekintxe moduen punturik ez. Bihotzean min. Eskerrak, eroglifiko atze ditugun, libeirati. Puntutxuak, biltzen, jarraitzeko. Adi, lehenenkoa, denpora. Gaur egun jendea dago. Alfabetatua. Bikain. Alfa, letra, B, letra, eta tatu bat da. Alfabe, tatua. Ondo, alfabetatua. Zantzitak emaita ere, alfa, beta, eta gero... Erogli hori beste... Alfa, beta, tu. Tua. Baitu, ondo? Eroglio, ez azarretu, baina... Ondo? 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 Arrituta zaude, Ez usartzen ezertzuk miluzerako normalien, ez ebez? Ez, ni jartzen dute gorputza, batez ere gorputza jartzen dut hemen. Batarteka olakutako zuen idatzi, da, emon. Bidaliko iziot. Ondo. Vale. Libete irati, bigarren eroglifikoa, denpora. Askola zaitzen hau. Yoga, iru yoga... Yoga? Iru yoga? Iru ez. Yoga... Yogi, ez. Bai! Yoga. Bai! Bat baino gehiago tarteka zenbaki dira, tarteka plurala da. Yogiak ikuste ditugu, ikenduta yogak lasaitzen hau, ondo. Probatu duzu? Bai, eta enau lasaitzen. Ez, Ez. Barnaz, lasai egon behar dalako. Barnaz hartu behar da, Ja, ariketak egin, eta... Nik egiten nuen gara batean hemen, Miramonen, Bazkal ondoren. Eta zen yoga egiten hasi eta... Da gero zuk eta nik, bitu, nahiko lan, Zuk eta nik gero hau egin da. Eta danak, eta andereñue, puntera! Segi! Txalo ero bat honi, eta puntuzuek, Eneko aritzaulan bajatuta beraino da, ez dute inoiz. Beraino iristen zari, prakak igotzen, kontuz? Aritz, iristen zara, beraino. A ber, epa! Ba, ez da ikusten, baina iritsi da! Juk beti bai! Zin dagigu, iritsi da. Nik beti bai, ikusiot. Ondo, hori ez dute nik inoiz, Ez ezta? bizitzan, baina bueno, ondo. Txiki-txikitan, akaso baina. Eroglifikuek, Animo! eneko aritz, lehenengoa. Denpora. Zo, handago. Muxuda. Panda. Bai. Musio umen bizkeran pa eroglifikoetan eta pa horretan barruan Durangoko azoka pan da. Durangoko azokari da, deitzen diogu. Panda. Polita dira, baldarrak, erori egiten dira. Bai, politxe, Bai. Han birinbolak eta. Eneko aritz, bigarren da denpora. Hemen ez dira oikoak. Kastoreak. Aupa. Jo, eneko. Bamamur nizena Kasper, eta lehenengo zatia behar dugu Kasperrik ez, Tor eta Eak, plurala, Kastoreak. Erakustadia, eneko urrengo urratxa, kamiseta gorria ez, ja kamisetari gabe, eroglifikoa. Karri hona, jode, eroglifikoa. Puntu diko. Tor! Zentzut dut, Tor! Oso, no. Eiderretan, eroglifiko ezer, zegoen gustokuek? Ez gehiagi. Ez gehiegi. Bueno, animo. Bai, gero erogliok zelan ez du nahi izango. Ja. Zigortu, gure lehiak. Hau parezkak, lehenengoa denpora ezikaratu, Hotza ari du. Ze ikusten da? Pipak. Ze ikusten da? Ez? Arrosak. Batez de ze ikusten da, holan atentzioa zek ematen digu. Asiak. No. Ez. Zera bi, A ber, baina ze ikusten da, ze letra da? Ka. Bai, non?
Batez de K hori ikusten dugu, K alean. Kalean. Bai. Aziekin hasi gara aleak behar genituen. Bai, da purtsuet ikusten da natik hasiko gara urrengoen. Eiderran ebigarrena denpora. Supermerkatuan erosi dut. Luma. Luma? Bale, osatu? Luma? Zer gehiago? Nolakoa? Luma gorria. Luma gorria? Lum, bigarren partea behar dugu, lum eta agorria, luma gorria. Ondo. Ondo, bigarren sartu da eta 50 puntu bikote. Ondo. Idazki eta, zazpikia aurkezu horretik izegin ezagun etxe bizitza krisia, nola dagoen, Oso txarto dau, bai asko postuten nahi. Herritar moduen gai hau azkenien agendan dagoelako eta mai gainin dagoelako. Protesta imar dago. Animo, etxe bizitza lortu nahi. Bizi behar dugu lekuren baten, ezta? Bizi behar dugu lekuren baten. Berri honak edo. Euskalduna bazara, etxeak handiagoak dagozkizu. Banik arau hori ere jarriko nuke. Ikusi, Gazteleraz, de 2 a 4 dormitorios. Etxe bera, euskaraz, batetik bostera. Egia, euskalduna izan da, zuri dagozkizu igual, 5 gela. Eta hau da, diskriminazio positiboa. Eta hau da, euskaldunok behar duguna. Beraz, jarri horrelako etxe bizitzak euskaldunoi. Eta batez be, euskaldun eta emakume bazara. Gainera. Kustezu? Hori da. Venga. Eta datorrela minutzeko eskuan, ez Vamos, Urbil! Bai? Aurrera! Minuzeko eskua! Ondo! Ondo! Zau zaite, Bai? Ondo! Sentimendu handiz eta burua pixkat mugitu eta... Ondo. Libe irati, sentimendu handiz eta burua astinduta noski zuek ere, komo gainara bila. Ba aldakizu zer den jo-jo efektua, ani bai? Ni bai. Bai, za? Ni bai. Hauetako ze izen hartzen du argaziko hegaztiak. Txantxangorria, eskinosoa, karnaba, txonta, ozepolita. Bai. Txonta. Karnaba izeneke? Ondoeneko. Politxe, txantxangorri politxea, Bai. Paparra gorritze. Bokala? Libe irati, entzun. Norka besten du, zetak egin batera zoriontasuna. Kantuan, Marala, Bomba Estereo, Su, Julieta, de Julieta. Su. Julieta. Bomba Estereo. Hori bai. Ondo. Bokala? Aurrera, nola du izena argazkiko idazleak. Iban Zaldua, Alberto Ladron Arana, Jon Arretxe edo Ibon Martin. Ibon Martin. Oso ondo. Bokala? I. Ba aldakizu zer den jo-jo efektua. Laugarren errondara, bikote? Bai. Ja ba. Zeitz estali dugu Mikel Urdangarinen kantu honetan. Asko laugarren begiradatik betirako dirudite Kafeak bezain usai goxoa daukate Baskaloste. Nik zure gana dudana ere, alako alitzate. Baskalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate Eta beste bokal bat? Ba, bere lehenengo jita da, hau? Bai, ez da? Aitzetan diskoko... Hemen hasi zen, ez? Ba, lehenengoko diskoko lehenengo jita, bai. Oso kanta politxera, Bai. Ba aldakizu zer den jo-jo efektua. Ni efektua esan dugu. Bai, Bai, ez da. ni. Aurrera, azken erronda, Bai. Erne? Bai. C markaren logoa da argazkikoa. Chanel, Versace, Christian Dior, Louis Vuitton. Chanel. Ondo. Eta azken bokala? U. Jo-jo efektua. Vale. Bai?
2 kilo. Ez, 2 kilo... Ba aldakizu zer den jojo efektua. Eta buelta. Rastona hori, Kilo. Bai. Dena dela? Bai? 2 kilo. Orain behar dugu, Ja. 2 kilo. Ez? Ez. Ar? Oh. Pixua gora eta bera, argaldu. Eta bueltan... Bost hartu. Komodinik ez, joio efekturik bezonek, orduen ez dakigu zer dan. Eneko aritz, bigarren eskua. Venga, puntutxo batzuk eta komodina, aldala. Ze nazka, barrura sartu zait. Ze kiroletan nabarmendu da Erik Balenciaga zaraustarra. Saskibaloia, areto futbola, eskubaloia, voleibola. Eskubaloia. Ederto. Bokala? Entzun adi. Todo lo que haya tomado se me subió pronto la cabeza. Zenbat aldiz entzun dugu? Mayonesa. 2, 3, 4, 5. Bi. Bai, hoxe. Mi gente, bai! Mi gente, mayonesa. Ona egiten du nik etxean, Bai? Hor, truku da harina egitea, ez da? Aseran beran euki, turnisa, ebaindarik. eta gero ja. Bai. Asko ikazten da miruz ere esker, Bokala, bai? Aritz esan, mayonesa utzi da nik bokal bat egarri. Dios! Etxeko mayonesiona da. Hori. Ba, beste galdera bat. Nola dute izena irudiko marrazki bizidunetako protagonistek? Zipi eta zape. Ni umetan irakurtzen, no? Aita Don Pantuflo zen, uste dut. Dena dela, Bokala? I. Ama zapatilligaz? Bai. Bai. Ze garaiak. Gaur egun berriz. Yes! Zein doin ez. Eneko aritz, aurrera. Bai. Adimentxu, ondo entzun. Martin Larralde! Ez da sekula itzuli! Baina itzuli balitz! Arantzak barrurantza itzuliak lituzken... Zagarroieles! Guau! Feona, joder. Noren bertsioa egin digu Adimentxuk? Ruper. Ai, Ruper! Baina itzuli balitz. Entzun. Feona. Kaltzetatik. Bokala. Kolkora. Bokala? Bokala, bikote? Ikotza. Beti. Bakizu jakin izan dudala Ruperrek miluza ikusten daula eta sarrien letra dalako miluza ikusten daula eta hori bat ala. Ondo jarri. Biak begira, Biak begira. Eneko aritz, Orain urdurik nago. askatu, zan. Ruper eta sarri begira dituzu, Bai, a ver. Venga, bota. Galtzetatik kolkora, igotzen da beti, xagua. Hori zuzena da. Komodina! Bai, gizontxo. Oso ondo, Ondo. Egi horretan, ikusi dugu ba, zein den mekanika ez da? Bai. Ja ba. Noiz bait, pasa behar zitzaion. Ze herrialdetan dago Petrako Alkazmeh monumentua? Egipton, Jordanian, Iranen, Afganistanen. Jordania. Zederra, Bai. Dago arrizen egin da daue. Txe, Bai. izelkatua ez da, Bai. dotore. Zoragarria. Bokala? Bokala? Ze hitz estali dugu Xabier Leteren itxasoan uragandi abestian. Zazpi senideko famili batean zen gure aita. Zertzen? Arrantzalea. Arrantzalea? Arotza. Zazpi senideko famili batean arotza zen gure aita. Bokala? Eiderretane? Aurrera, nola du izena argazkiko eraikinak? Meskita Gorria, Santa Sofia, Santa Cecilia edo Meskita Urdina? Meskita Urdina. Meskita Gorria? Gorria Laurdin, egin apustu, Santa Sofia. Han. Oso ondo. Istanbulen. Bokala?
I. Aurrera ingo dugu. Bikote entzun. Wow! Iopa, zuek! Ta-ta-tan-tan. Noren ahotsa entzun dugu klin bat iten Symphony kantuan. Zara Larsson, Sarah Ferguson, Celine Dion, Belinda Carlisle. Sara Larsson. Zara Larsson. Bai, ondo. Ondo. Bokala? Oh, Noiz bait pasa gertzitzaion esan da, bikote? Tankerarik hartzen diogu? Edo? Azken erronda? Azken ronda? Ozen? Bai. ronda. Hauetako nor nahasi digu adimentxuk? Eio reparat egin. Izasku Moiano, Maialen Artzailuz, Maitan Ormazabal edo Anabel Arraiza. Maialen Arzaiuz. Bai, ezta? Oso, na? Bokitzeko hilaume bat? Bai, ba? Begira, hortxe ideia. Azabila mitaro. Bokala? U. Noiz bai pasa gertzitzaion, bikote? Kontrolik gabe gidatu eta kolpe ederra hartu. Bai? Bai! Ondo? Markagailuetara guaz, jo gitxi hemen, Libe Irati 70 markagailuan, 250 eta komodina, nekok eta ditzek, Eiderrane 260 eta komodina. Zein da zuzena? Ondorantzun, ez da rondatik kanpo geratu, eta batez ere sailkapena lortu. Libe Irati zeu ekasita lehenengo errondan, metroa duten hiriak dira. Bilbo, Londres, Paris, Dublin, Minsk, Barcelona, Amsterdam, Atenas, Florentzia, Munich, Zagreb. Bilbo. Bueno, eski. Paris. Eiderrane, Londres. Zarrena. 1863an ere. Bai, mundukoa. Libe Irati, Barcelona. Ondo. Eneko Aritz, Munich. Eiderrane, Amsterdam. Bizikletak eta metroa. Libe Irati, Bai? Zagreb. Ez dauka ez. Eneko Aritz, Atenas. Zuzena da? Eiderrane, Minsk. Komodino gabe, ondo. Eta asmatu. Egon da 50 puntu, neskak. Eneko Aritz, bigarren errondan. Operak idatzi zituzten konposatzaileak dira. Bach, Verdi, Puccini, Chopin, Beethoven, Wagner, Mozart, Tchaikovsky, Vivaldi, Rossini, Brahms. Guazen. Verdi. La Traviata, esaterako. Eiderrane, Puccini. La Bohème, besteak beste. Tchaikovsky. Amaika idatzi zituen, bai. Wagner. No. Eiderrane, Beethoven. Fidelio, idatzi zuen. beitu? Enuen esango, baina... Libe Irati? Vivaldi. Berrogetik gora, honez. Eneko Aritz? Ba... Zalantzan, baina... Rossini. Osondo. Sevillako bizargina esaterako. Eiderrane? Azken erantzuna. Komodina. Komodina noski? Osondo! Mozart esker, beste 150 puntu neskak. Hau da, hau. Hirugarren erronda, adi. Eiderrone, Donostiako urrezko danborra jaso dute. Zeuek hasiko zarete. Realeko jokei taldea. Xabi Prieto, Rosa García, Richard Oribe, Izaro Andrés, Boulevard Izozkidenda, Pedro Subijana, Xabi Alonso, Moriarty Produkzioak, Elias Kerejeta, Ainhoa Arteta. Xabi Prieto.
Begira, lehenbizikoan akatsa, ez du jaso? Libe irati. Richard Oribe. Igerilaria, bai. Bai? Pedro Subijana. 2015an, jatu zuen. Xabi Alonso. 2011an honek. Eneko Aritz. Ainhoa Arteta. Soprano Tolosarra, 89an. Realeko jokei taldea. Kaso berrixiagoak dira hauek, 2008an. Eneko Aritz. Estrategia. Elias Kerejeta. 98an. Libe irati. Boulevard Izoskidenda. Espa... Eneko Aritz. Komodina. Rosa García Eta Ritu. planto edo osatu? Bueno, barrindanez, Moriarty botakeu. Aurtengoak, bai, 150 puntu. Eta markagailuak onela geratu dira, Libe irati 70 puntu, 600, Eneko Aritz, 560 eiderretagen. Libe eta irati, saioa zertan aipatu duguta, modako bikotea. Baina ez. Moda kasi ez dela bukatu egiten omen dirata. Hauxe, azkena? Bai. Pena pixka bat ere bat, oso bikote hona izan zarete, txalo bero bat, mesedez, bikote honi. Oso gustora, oso atxegin, oso fin. Saritan 300 euro ere badara mantzago. No. Eta horrez gain zer daramagu etxera, Libe. Bihotza beteta. Bai, gustatu zaizue, hemen parte hartu izana. Bai, asko. oso ondo. Zu zer diozu irati, zer eramango duzuk etxera? Ba, esperintzi berri bat, eta hau guztia barrutik ezagutzeko aukera, eta lehiakide bikainak baita. Zer ondo, pixukidekin plana egiteko aukera ere, bai, noski? Oso jatorrak zaudete bai, neskak, ganorazkuek eta plazer bat izan degun txuabek zuekaz, partekatzea. Hau, bikote, mila esker! Libe eta irati bezarka batekin agurtu eta gero, aurrera miluzen, Eneko Aritz, ondo? Elegante. Penatxue. Ja, Penatxue, bizilauna bai, eta... bai. Bueno, bizilaun berriak, Bai. hortxe, eiderretan, Ze bikote? Ondo. Oizta? Bai. Apal-apal, miluzera iritsi eta aurrera. Ondo. Etxean iritsiko zineten, noski ikusle modura fase ontara. Bai. Horrek dator soka tira. Imar da tira, Bai. Fuerte, garuna estututa, erantzuten lehenak zue gainera, puntu gutxi horrekin zailkatu baizarete. Bitaldea prest? Bai. Boazen ba, soka tirara. Demora, zer ikasteko erabiltzen da nagusiki Duolingo aplikazioa? Hizkuntzak. Hizkuntza ikasteko. Argentinako zein hiritakoa da Chacarita Juniors futbol taldea? Buenos Aires. Ba bai. Zein euskal lurraldetan dago Nabarniz? Nafarroa. Bizkaian dago. Zein kiroletan egintzen ezagun herri torrontegi? Ez dakit. Erruglia. Motoziklismoan, zein gaixotasun hartzen duzu influentzaren virusarekin? Gripea. Gripea. Zein euskal lurraldetan dago Sobrongo urtegia? Bizkaixen. Araban dago. Zein zen Elbira Zipitriaren lanbidea? Idazlea. Irakaslea. Zein mendilerrotan dago Abodi mendia? Paso. Abodin dago, ze herrialdetan dute jatorria Lego jostailuek. Sueria. Danimarka, gizonezkoen futbolean zenbat Europako txapelketa jokatzen dira denboraldian zehar? 3. 3. Zein automarkaren simboloari esaten zaio Cavallino Rampante? Ferrari. Ferrari. Zein da helioaren ikur kimikoa? H. H. Alemaniako zein buruzagi komunistarekin batera hil zuten Karl Liebknecht? Rosa Luxemburgo. Bai, oso ondo. Zein energia mota sortzen du Kastejongo zentralak? Hidraulikoa. Termikoa. Bizkaiko zein udalerritako auzoa da Algorta? Getxo. Bai? Zein musika instrumenturi esaten zaio Infernuko auspoa? Alarrari.
trikitiari, eskusoinuari. Zenbat eraztun batu behar ziren Kapitain Planet sortzeko? 3. 5. Zenbat da? 3 bider 4, gehi 24. 14 da. Ozeaniako zein errugbi selekzio ezagutzen da Wallabies izenarekin? Paso. Australia, zein da realeko entrenatzailearen abizena? Aguazil. Bai. Nola du izena Italiaren botako puntan dagoen eskualdeak? Paso. Calabria, zein lurraldetan du jatorria tonika edariak? India. Oso ondo. Zer herrialdetako estatuburua izan zen Thomas Sankara? Paso. Burkina Faso, zer da Kalahari? Mendi bat. Basamortua da, zein mendetan lortu zuen independentzia ekialdeko Timor? Alarma! Eider Recane, ondo? Tokatiran tiraka, baina ez da posible izango finalea zelkatzi esan moduz, estrainua? Ondo. Ondo. Ta luze Etorri joan da, zailkatu, bai. Ondo? Gortu zaldiona? Bai. Urra mobilizun zegoen zain, hau gaztuek. Oikote! Merezita, eta berriz ere aipamena egingo dugu. ITV kantxa, ITV kantxa. Binakako partida osa genezake. Serrano bigarrena, Odiaga... Laugarrenarekin, ados. Telleria bigarrena, Albizuri... Lehenaren kontra, begira, Ze bi bikote, Ia atzelai, ni aurrelai. Bai? Bai. Oso ondo, eneko eta Ni ilaskitzuek. kantzu egin. Zu armailetan. Ni botillero ona, Bai, ez da, Bai. seguru. Gorria Laurdin, 4 saio egin dituzte. Eskertzeko da, unkitu naude, esan bezala horrelako keinuek. Ondo. Kamiseta egarri dituzte beraria, zorrela. Zortea lagun, edo kamisetak, edo talentua dena izan da. Finalean zarete berrizikote. Bai. Eta erne, txapelketa, txapela baino gehiago Adi, jokoan. Gaur, miluzeko zakuan, 39.350 euro! Euskitzek esango luke, armailak mukuru, bete dira gaur. Usurbil golaunak etorri betira. Utsurbil, esango luke igual. Utsurbileko lagunak, telleria. Telleria, Anaien eskuin zitalarekin. Ondo? Ondo? Bai. Ederto. Etxeko ideialdiak klin, gurekin bat egiteko. Egin apostu. Batzuk ostaldien egongo die. Ah? Beste batzu barrukaldien. Eneko aritz. Geografian oso ondo zabiltzarit, bai edo ez? Bai. Euskal Herrikue, dator orain. Ez dakitxe bilizareten aratona. Egun pasa eta leku politzen batera, beste batera, bazkaltzen. Bueno, noizin behin. Noizin behin, baliogarria izango da. Zu, bakarrizketetan esatu baterako Euskal Herria zuen, zier? Biranda bilen artista, ez da. Biranda bilen artista? Bizimodu hori. Balio du, Bai, balio du honetarako gero, Hori. Eneko taritz, ohartxuet emango dizuet gainera. Udalerri batzuetara joango gara, leku batzuetara joango gara. Kostaldea duten, galdetuko dizuegu, baina lurrak iritsi behar dira itxasoraino. Udalerri batzuk, herriguna itxasotik aparte dute, baina lurrak itxasoraino iristen dira. Kontuan hartu hori dana, Eneko aritz, eta itxasoarekin muga egiten duten herriak dira. Hau da, euren lurrak itxasoraino iristen dira denbora. Berriatua bai edo ez. Arano. Angelu. Banka. Lemoiz. Arbona. Aia. Mendexa. Zambrana. Hernani. Mundaka. Egiaztatu egingo dugu. Eneko aritz, akats bakarra dago. Zerrandari ondo begiratu. Amaikakoa osatuta! Egiaztapen bakarra erabilita, bikote. 1.000 euro zuenak dira, zorionak. Eneko aritz, 1.000 euro eskuratu ditugu. Sí. Amaikakoa eskuratuta. Garrantzitsuena, Sakurako bidean kokatuta gaude. Urrezko galdera.
biztanlez udalerri txikienak dira bi. Biztanlez denbora. Ondo pentsatu erantzuna. Zemuz, eneko aritz? Auskalo. Txikixek die, aia eta mendesa txikixek die, baina... Orain artekoak oso ondo, Bai. Eneko keinu bat ere egin du. Baina hori... Zer nahi du horrek? Baskari bat zor, hemen, launek. Hortik, soberakinak kudeatuko ditu hilo bai, baina... Ondo, tio. Eneko aritz, postik. Oso pozik. 11koa eskuratuta, garrantzitsuena, une honetan, 31.350 euro banatzeko moduan gaudela, milusten. Pentsa, aritz. Horre eze izango litzateke, 1.000 ekontzat eta 30 zuretzat? Bizontan. Konponduko. Orain ez emozionatu, Aritz gero damutu egingo zuen. Horregatik esan nuen. Ez. Biztanlez udalerri txikienak zeintzuk diren galdetu dugu. Urrezko galderan erantzun zuzen bikoitza beharko genuke une honetan miluzen sakua banatzeko. Zer? Eneko aritz? Ez dakit zeula. Izen lehiket eta izen lehiket ez, ez dakit zeu. Ezagutzen ditugunen artien txikizenak? Aia bai. Bai, da mendesa bai. Txikixe dia. Kanpina dago, Bai, baina... Igual beteko da. Baina kanpineko bezeruk ez da kontetan, ez? Batzuk erroldatuta kaso. Eneko taritz, 1.000 euro eskuratu ditugu, urrezko galdera. Mendesa, aukeren artean zuzena da? Nafarroan Arano, banka. Zuen bankuak ere gora egin duta. 1.500 euro, Eneko taritz pilatutakoak, final bikaina jokatuta. Plazerra zuekin miluzen aritzea, segi. Eta zuek etxekuek zer izanik ez Euskal Herri osora